Egunon lagunak, zer modu zaudete? Badakizue gaur kalera irten alzaretela? Guau! Euri pizkatxo bat egiten du, baina zenbat daramatzagu euria sentitu barik. Beraz, atera beharko zarete kalera, pizkatxo bat busti, eta gero, etxera bueltatzen zaretenean, hartuko duzu edutza. Oso ondo pasa bai, egin kasu amatxo eta itatxori. Kalean ez dago ezer arrarorik, Ez daude ez monstruorik, ez zombirik, ez ezer. Bakarrik dago, nahiko utzik. Ikusiko dituzue beste umetxo batzuk urruti, badakizue ezin duzuela elkarrekin jolastu, eta kasu egin behar diozula amatxo eta itatxori. Eta gero igual txakurren bat ere ikusten duzue. Baina hori da gauza bakarra, bai, ez dago ezer arrarorik. Bueno, laguntzoak, nola gaur kalera irtengo zareten eta euriari du, begira zelako ipuin polita ekarri dizuet. Ekaitza! Ezagutzen duzue? Eskolan kontatu genuen behin, aspaldi. Bueno, laguntzoak, begira. Gaur 52 egun daramatzagu etxean. Jarraituko dugu zenbatzen, ze naiz eta kalera irten, pizkatxo bat bakarrik aterako gara. Orduan, espero dut zuek ere hor egotea, bai, nirekin batera. Bueno, laguntzoak, prestatuko gara. Venga, begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, eki? Bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude? Bale, bagoaz. Ekaitza, badakizu ezer den ekaitza, ez da? Euri zaparra da botatzen duenean, eta trumoiak, eta tximistak ere ikusten dira, bai? Eta batzutan, eguzki ateratzen bada, ostadarra ikusi dezakegu, ez da? Ikusiko dugu zer gertatzen den? Hala! Badakizu ezer den? Eskola! Eskola bat da! A ber! Hala! Beitu? Umeen motxilak, haien zapatak. Guk ere baditugu zapatak eskolan, ez da, eta motxilak arropa aldatzeko behar badugu. Beitu? Egunon, txikiz! Gaur goizean euriari du. Ez gara irtengo kanporan. Badakizu ez ere egingo dugun? Dantza egingo dugu gaur! Oso ondo! Umeak pospozik jarri dira, asko gustatzen zaie dantza egitea. Horregatik, anderenok izan die, zapatak aldatzeko, dantza egiteko zapata jartzea. Eta danak beitu. Bakoitzak bere motxilatik bere zapatak hartu ditu, eta aldatu egin dituzte. Batzuk prest daude. Hola, hasi ondo pasatuko duten. Beitu, pospozik daude. Animalitxo pilo bat dira, ez da? Lehenengo pixka bat luzatu behar ditugu giarrak, esan die andereñoak. Bestela mina hartu dezakegu. Arnaza? Poliki hartuko dugu, eta dantzan hasiko gara. Andereño, nik badakit dantzan, esan du txio-txiok. Bai, ea erakutsi, esan dio andereño. Eta txio-txio hankapuntetan hasi da dantzatzen. Negargarria, horrela ez da dantzatzen. Zemozorro da hori, barregarria da. Laguntxoei ezaio gustatu txio-txiok nola egiten duen dantza. Eta txio-txio pizka bat triste geratu da. Andereño, nik badakit, dantza egiteko ipurdiari eragin behar zaio. Orain ni, andereño, nik ere nahi dut. Ui, beitu txio.
Triste geratu da esan diotenagatik. Benga, Izar, zure txanda. Dantzatzeko besoak eta hankak mugitu behar dira. Orain ni. Danak nahi dute dantzatzea eta besteei erakustea nola egiten duten. Benga, zein da hurrengoa? Dantza egiteko oso altu egin behar da jauzi. Fum! Salto! Wow! Andereño, ni. Ai ama, umeak gero eta urduriago daude, danak egin nahi dute dantza. Orduan, danak altzatu egin dira eta modu ezberdinetan hasi dira dantzatzen. Hirunaka ere egin daiteke dantza, Andereño. Begira eta gorputz osoa mugituz, binaka ere oso gustora egiten dugu dantza. Eta korroan ere primeran pasatzen dugu dantzatzen. Ze ondo! Egon, nun dago txio-txio? Inork ez daki nun dagoen txio-txio. Nun egongote da? Euri azpian dantzatzea zoragarria da. Beitu txio-txio kalean dago, goitik bera guztita. Ai ama, beitu ze ondo pasatzen ari den. Andereño, nik ere nahi dut kalera irtetzea dantza egitera. Bale, aurrak, ados, gaur dantza librea egingo dugu. Danok irtengo gara patiora dantza egiteko. Eta laguntzo guztiak txio-txiorekin batera jarri dira dantzatzen. Bakoitza bere modura. Batzuk besoak goian. Beste batzuk besoak lurrean jarrita. Txio-txiok hankapuntetan. Eta beste batzuk korroan jarraitu dute dantzatzen. Beste batzuk binaka. Eta bakoitza bere modura dantzatzen jarri dira. Barrura sartu behar izan dira, goitik bera guztita zeuden. Eta toaiarekin lehortu egin dira, eta berriz ere beste zapata jantzi dituzte. Eta hala bada, edo ez bada, zardadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Bueno, laguntzoak, badakizue, ni umea izango banintz, naiz eta euria egin, kalera irtengo nintzateke. Dantza egitera euri azpian. Así que oso ondo pasa, kontu zibili eta asko disfrutatu, gaur egun berezia da zuentzat, bai? Bueno, laguntzoak, igande ederra pasa eta bihar ere elkarrekin egongo gara, bai? Agur, agur!